Mateu ni bertxotan ibili naizela eta bea pelotan, baina bertxotan umetan bea gehiago ibili izan ni baino. Pelotari izan nahi genuen, baina... Bueno, ezken nun euki behar danik pelotari izateko, orduan gero bertxotan, eta bueno, bertxotan hortxe. Gure atxonak, atxenaldeko atxonak, bazekizkin bertso batzuk buruz, batzuk ez, mordoa jakingo zituen, baina bueno, batzuk kantatze zizkiun, eta batez hortiken, eta gero goatzen naiz, hori bai goatzen naiz ondo, hitzetik hortzera emate zuela, eta nola horri behi deote ginen. Gogon dauken nola jute ginen, igande goizetan askotan pelotan ibiltzea, gu bi anaiok atxekin, horren daingo frontoia eta alegikoa berta, baltzisketa, jute ginen hori izatezan gure igande goizetako plana askotan, da. Bertsolarik zerbait importantea zien, zerbait transmititze zuen, zerbait importantea baliz bezala, eta nola haik entzuten egon behartzan, eta isilik egon behartzan entzuteko garaien, eta hori goatzen naiz. Baita ere, hemen frontoi honetan jokatu nuen, lehenengo finalaz goatzen naiz, ondo. Ni pelotan gaitasun nahi izan manun, pelotan segiko nun. Zeatik hartu gendu bat bestea, nik bertxotan lehen esan bezala bertxo eskola eta bolada baten deixente juten itzen, eta igual utzi nun, pelotan ondo ibiltzekin batea. Bizi nik uste gutxi gehiago bik bizi jeula, eta hori gero ez nik kantatzen nahi zenen bakarrik, ez dugu imaginatzen final bat, Gipuzkoako final bat ezkean ahungo entzutea. Pelota orokorren jakitxeek, baina gehiago baliula iruditzen zait pelotari ezautzek, ez pelotan dauzken gaitasunek bakarrik, buruztare ze joera ateatzen da ezautzek, eta hortan gehiena ezautzen nauna, gehiena ezautzen nauna Sanlitxekela ustez, Mikel da, eta ondo moldatzea. Serretu gabe ez, serretzea, Dudik ez dago, profesionaleta pasazanetik ingurun dauzkela, ni baino askoz esperientzi gehiago duen jendea. Oitxura batzuk badi, nik uste oitxurare alaxe daukegu haingoz, eta era bat galtzen hastean arte. Haingoz, nahiko balantze hona damakigu, baina ikusiko dugu, hirue galtzen balin bat ju, pentsatu inberko dugu. Gero anaia izan daret desberdin da, beste modu batea bizitzea. Nik uste askoz gertu gotik. Azken baten, nik uste ez, kanpoa bida esatez tien gauzek, bion arten gehatzeiela gauz asko partidua goazenen beste inorri esatez dizkieunak, bai ondo da honen, eta ez da honen, da taktikak eta bar, eta gero egi esateko zera gutxigo. Libertade gehiago, askatasun gehiago esateko ze iruditzen zaiten, gaizki jokatu hau, gaizki. Gaizki jokatutak ondare, gauzek garbi esatea eta akatxeak batzuk mejoratzeko bide hortan nahi izatezu, norbaitek zerbait ikuste alden baizu akatxen bat. Eta nahiz eta jakin, zuri etzaizula gustatuko hoi entzutea, esatea nahi izatezu, ezta? Bestela askotan etzealako kontuatzen. Sinisture behangan asko, beti sinistu izan denik, beak bere burungan sinisteuna baino gehixiogo, beti. Nik uste horrek beti pixkatzea bate badala, bultzatzeko ondo etortzen dela hoi. Mikele alde hortatik pentsautakoa esan itxeit, lehen esan deten bezala askotan igual hainbeste gustatzen etzaizkiten gauzek, baina aldi beren nik uste, oain arte nigan gehiena sinistu izan duena eta nire gaitasunetan konfiantza gehiena izan duenare, bea izan dela. Igual gaina ni kritiko zorrotza izango naiz pelotan, baina ez pentsa behare asko zamutxagoa da nik bertxotan, Beak ni pelotan bezain beste ez diotela segi izan du nik behai bertxotan, oain txapelketako saioak eta ditunen eta bestelare saio normalak eta hemen errinda tokatze bai. Kopuruz ere ez dago konparatzeik, gure saio kopuru eta honen partidu kopuruk ez dauke urten 20 bat edo ez dakiz egingo ditun.
eta askotan gaina desordutan. Hoi ezin esangoek, jute izela. Bai, hori esan behar du oso kompatiblek ez dela, igual. Ez beti. Tarteka honek eskua botatzea dugu entrenatzeko, bai bertxotan bertan gaiek jartzen eta atxure bai, eta denboa geixio behar izategu baino. Batxapelkeetan hartolatarrak, final laurdenetan aurten, ea bakoitzak bere gauzetan, zertaino egiten duten, ikatean eisakeak eta ikasikoit eramaten, eta ikean ere puntuak ondo erantzuten dituken. Zein dut? Ondo. Frontoitik kanpo lasaitasuna, agindu ohi dio senak, gero barrura sartuta ustu, ohi ditu bere barrenak, baina gerora izan itzazu, gaur faltatako kemenak, galtzen dakiten oiek baitira, txapeldunik haundienak. Bea pelotan ibiltzen zanen, temple hona zekela, eta igual gabeziko nola esatearen beste gauz batzutan zeuzkela, baina erabakik hartzeako garaien da azkarra zala, goatzen naiz? Bai, ni baino hobea dela hau bertxotan puntu josten. Okerren askotan ibiltzen naiz, errimakin eta oinak ekartzeko garaien, errimatzen duen hitzek ekartzeko garaien, eta beti komeritan, da beti ezinen bezala, eta honek hain gutxi atxuta askotan hitz egokigok ekartzen dut, eta horrek inbidi puntu bat ematen zian, egi esan, bai. Bea pelotan gaina beti zuzen jokatzen zuen, beak inbeharrekoa garbi eukitzen zuen, da bueno, nik berriz igual zerbaitetan faioa baldin baue, hortan dauketela esateiate. Frontoitik kanpoako gauzek hartzeko modue. Frontoitik kanpoa, pelota eta bere pelotan zakun sartzean guztia hartzeko modue. Umeekin eta helduokin eta eozinekin tratatzeko dauken patxara eta pazientzie eta, bueno, nik ez dut uste bere tokin hainbeste eukiko nukenik. Beak egia da, komentatu izan duitela, nik ire ezkerra eukiban auta oinko nin, da ire hankak eukiban itxupat eta bestea, eta, bueno, igual, nik eukiban bere zea hoi, buru oztasun hoi, erabakik hartzeko zeuken gaitasun hoi, igual, guaintik eno beto xio hiliko nintzen. Hor gehiago. Nik ona esan dut patxara, baina bestaldea patxara gehiagire, bai batzutan, eukitze honek patxara gehiagire. Despistatu edala, hoi ez nioke hartuko. Hoi gauz bat ez nioken hartuko. Ni askotan esate jot, balitz ordenatu xioa eta metodikoa. Gauz batzuk hobeto ingo litukela bere lanen. Ez dakit. Ik zailago, eragitzen. Ez dakit, esan nuken, beak esan duen bezala, nire lasaitasun oita igual hartuko lituzkela, da bea dalako, igual gauzek estuzio hartzituna, eta genio gehixo eta daukena ez da, eta nahi esan dian bezala
gehitxo eukin nezakela alde batetik, nik esango jot, beak hortatik gehitxo eukin lezakela batzutan, da nik hartuko niokenare hoxe litzekela pixkat, baina gehitxo ere eukin lezakela batzutan. Haitxe frontoi asko zapaldu ditu eta oaine kasi beti jutea partiduta. Ama berriz, kutsixio, beste erabatea bizio, nervio gindare askotan gaizki pasatzeun ere partidutan, da partiduk etxetik eta bizitzetio. Meritu handia izan dula gure atxek eta amake bai, jakiteko no arte sartu. Tokatu zaigu ikustea, pelotan umetatik onak datozen nahi eta bai bertxotan bai, eta pixkat presio askokin bueltan eta in beharra balego bezala eta asko dakienak, eta gure kason guri bere iritzi bat beti emateu, partidu eta gero, ze irutxu zaio, hau inberdeko, beste inberdek, baina iritzi motxak, oso neurtuta eta gehiegi sartu gabe, eta gaina hau profesional eta pasa aurretik inungo espektazio gehiegi jarri gabe, datorrena hartuz, eta guri utzin diue gure martxan, gure inoiz ez digu ez, ez hau inberdeko, beste inberdeko, ez beti... Bai berea eta bai nerea nahiko erabaki propiok bezala izan duela. Bai. Horretik askotan gustoago itxe deunare, nik uste. Egi da gero beti pelotaz ezkeala, esan nahi, egu askotan hola emateu, baina frontoia guazen ezkea, itzen pelotaz izketan, askotan beste... Askotan diskutitu izan dugu kotxeen bideen guazela filosofian ikasten nahi dan ez da gizertaz, eta diskusio fuerte geuki, eta gero hoi utzi, eta pelota guaz. Bai, eta bakoitzak, beak ni pelotan ingurun bezala, beak bertxon ingurun dauzken zeak gogoetak, eta ze sentsazio dauzken, da hoi dena elkarri kontatutare, bai. Logroñoko partidutan ibili ganen da, atxu geha, gai batzu jarri kotxen eta denbora bagendun. Eta junet horri puntu batzuk eta bar, eta hortan bai, hortan egi da ibiltze gehala. Biok elkarrekin pelotan ibiltzeko, igual pasaginela, beak nahi erreix irabazte ziten egoera batetik, nik behai erreix irabazten egoera batea, ez da? Oso denbora gutxin gaina. Ezin gendunetik ibili nik beak baino desentez gehiago jokatzen nulako, edadengatik, 5 urteko aldea daukeulako. Gero pasatzea, beak nahi esku batekin irabaztea. Da ez dugu izan tarte handik egi esan, ez dugu izan elkarrekin nire ingo zian, ilusioa ez, garaien behin jokatu gendula elkarrekin, baina, keba. Nire lorpenik handina dudia lehengo urteko 2. mailako lauterdiko txapelketa izan zen. Honek esan du, ez daukela lorpenik importantena 2. mailako txapela, baina nire iritziz ez dauki hori importantena. Nire iritziz iaz binaka semifinaleta iritsi zen, eta netzako importantena, netzako lehenengo mailakoa da importantena. Ni txapela ordun jantzin nun, eta ordun irabazle ordun atea ginen, baina kirol ikuspegitik iritsi naizen gorenena esan liteke binakako semifinalua izan zela. Baina bestela netzako 2 aste barru Aimarren kontra jokatzea Lauterdin edo aste hontan Bengoetxean kontra naiz galdu izangoa zea gaundina txapelketako partidu baten meritu propioz iritsita jokatzea Aimarren kontra. Nik esate jot, eskue hausita jun behar baldin badure, haren kontra junga begatzik ez da hola, jokatu beharra da hola, derri horrez. Bertxotan netzako indeten gauzik politena, eta gehiena asen nauna da bertxolari unenakin kantatzea.
plazan, ez txapelketan, baizik handik kanpoa. Txapelketan baliz seinale hogei izango zen, baina plazan tokatzea, tarteka, egainekin koinziditu izana, pare bat, hiru bat aldiz, ametxekin ebai, Maialenekin ebai, eta bere garaien ilusio asko intziana baita ere Jose Agirrekin tokatu zitzaiten behin. Altzon hemen alegin ebai, baina altzoko festetako saioa guk beti txikitatiken izan da udarako gutzako zan saioik hemen inguruko zea bezala jotze genuen. Seriona bezala o importantena bezala. Eta han aurten aukera eman zidatenan kantatzeko eta ni lasai gatzen naiz.